Kaixo, goka. Kaixo, ebieni, zeu mozode? Ondo eta zu? Ni oso ondo, eguraldi txarra gaur. Euria, udazkena. Bai, Bueno, udazkena. niko goan dituen euria izeko. Bai? Bai. Joen, ni txankletakin eta galtzamotxakin hobeto doten naiz, Eta ondartzan. Egualdi ona, ondo dago, gauzak iteko baino, ebia ere asko gustatzen zen. Bai? Bestela ezin ez etxean sabetu. Claro. Eta ateratzen zera? Bai. Kanpora, mendira, eta horrela, euriarekin ere? Xira jarrita eta terkiarekin? Ez. Etxean irakurtzen eta... Irakurtzen egoten zera? Bai. Hau dena irakurtzen zuzu? Bai. Hau da zure kuartoa? Bai. Ze ona. Goka, Bai, bota. esan diazunak, grabaketa hasi hauetik alde zarekoa zera. Alde zarrekoa, Donostiarra. Tiaga, Donosti eguna da nere egun favoritoa. Baldakizu zegunean da. urte gehiago. Hogei. Bai. Gure eguna. Zuena Donostiarra altzea. Bueno, ni Moskuz jaio nintzen. Moskun jaio zinen? Bai. Ez esan, Errusiarra altzea. Bai. Toma. Baina etorri nintzen. Hogei eta bilabetekin eta Anda. ama urte pasan dituen Tolosan. Tolosan? Bale. Eta ni beti esaten... Ze ona. Ni beti esaten dut, Bai? galdetzen nietena, nungo azaga, nirekat esaldi hau. Ni nahi Mosko jaioetako eta Donostian bizitzen Tolosaga. Bitu, nik esaten dut Donostiko anoetan bizitzen den Gorka. Anoetan, 10 urte daramat. Anoetan, desterratuta, ze iruditzen zaizu. Uzturre eta Ernialde ikusten. Zu igualtzea Uzturrera. Ez zera gehiago inoiz, egun batean igoko gara. Bale, horrela. Igoko gara goraino. Edo Ernialdera, Goka, kroketa jatea. esan diazu, Bai? zure bi agedaz nagusiak musika eta irakaskuntza. Irakaskuntza, ardaz nagusia horiek dira, bai? Hori da. Zergatik ikasetzen duen hau hezkuntza. Begira, nire amak, beti esaten du nire gurasoak esaten zuten, bida, zuk oso argi zenukan txiki-txikitatik, oso argi zenukan, nahi zenula irakasle izan eta danborra jo. Horregatik esaten dut, urtarrilago gehi zalan ere eguna. Ze badakizu Donostiarrei, urte batekin makila jartzen zizkigutela. Eta urtzaindegian jartzen genitun, eta azten ginean hor jotzen eta jotzen eta jotzen, eta orduan esan zuen, ni danborra, nahi nun danborra, eta esan zuten ere gurasoak. Bale, 7 urtekin, hasi bateriarekin, bateria jotzen. Eta hasi nintzen, akelarren taldea ezagutzen duzu? Pako Diaz, bizarduna. Badan ere, bigarren aitatxoa, ia. Bigarren aitatxoa, ze egin ditut berarekin urte pila bat. Ia, 25 urte berarekin, klasek. Besakana bat emendik. Bai, hori da, Pakori. Aio, Pako, Aitona Pako ditzen diogu. Aitona Pako, ze baditu bere urtea. Eta hor jarraitzen du, tabernetan jotzen eta jasa egiten, eta zuri musika gustatzen zizu? Pila bat, Eta jotzen aldezu zerbait, perkusioa. Kantatu egiten. Kantatu egiten duzu? Gaizki, Bueno. kantatu egiten. Kantatu egiten duzu? Eta egiten ditu nire letrak eta... Bai, bida, egun batean etorri bartzea Anoetako lokalera. Irterarekin ensaio bat ikustera. Bale, eta kantatzera. Bai? Venga, primera, esango diet. Nere taldeko ere. Eta, bai, bota. Jarraitu, eta bateria asesinen ikastek, eta gero? Hasi nintzen bateriarekin, eta gero 10 urtekin perkusioarekin ere hasi nintzen Trintxerpeko musika eskolan. Eta orduan hasi nintzen, 3 neskekin jotzen lezon, begira taldean, eta lagun batzukin ere, aitzakirik ez, eta gero 18 urtekin, atera genuen diska bat, Nekez deitzen zala, ezinakin ez egina, eta gaur egungo Gorka Urbizu, Berritxarrekekoa, egintzun, abestuzun gurekin kanta bat. Karo, baina ni ditut 54 urte.
eta esaten dizu, ni 19 urte nitula ni. Gorka Urbizu, ia jendea, bueno, ez duen ezagutzen berri txarrak lehenengo diska atera zuen, eta etorri zen guri laguntzea. Eta genuen diska bat, eta gero, talde askotan ibili naiz, Brigantian ibili nintzen, Erromeri taldetan ere, eta gehien bat egin detena izan da, kale ikuskizuna, Zozongo taldea, zara perkusioa eta dantza eta horrela, hor urte askotan egon du ginen, Zozongo taldea sortu zen lagun baten bitartez, Pako Diaz ezagutzen zuen, eta izu Gorka behar dugu perkusioarekin, eta junginan bere garaien, eta gaur egun Zozongo bere ibilbidea jarritzen du, mila hori utzita, eta orain gaur egun nagor Tioteronen semeakekin perkusioarekin. Euskal dantza humorearekin ezagutzen duzu Tioteronen semeak. Ezaguna egiten zaizu? Entzuna dakazu, egun batean etorri barrezu. Gu ikustera. Martutenen egon ginen, orain dela 2 aste. Festamendua eta freskul. Dakagu, bi emanaldi, eta horrekin ari gera, eta gero irterarekin ere, Spotify-en, Axularekin grabatu ditugu diska batzuk, eta hor, beti baketakin, eta perkusioarekin, eta hor gabiltza. Perkusioa zen da, jogatu duzun musika estilo nagusienetarikoa, ez? Hori da, gehienan esango nuke pop rock. Pop eta rocka, gehien bat. Baina, ni moldatzen naiz, gero badakan lagun bat 14 urtekin jotzen nun neska horietatik nik laguntzen diotela, Lorea Intxaurrandietari. Egun batean egin bar diozu, berari ere, entrevista bat, pasako dizkizun nik kontaktua. Etortzeko, bale? Eta esango diogu, etortzeko, eta egingo diozu bere entrevista. Ze jarraitzen du abesten eta da kantautorea, eta nahi badezu, Tioteroneko Aritz Salamankari ere egingo diozu. Horiek eskatu behar duzu. Bale, oraintxe bertan pasako dizkizut. Bukatzen dugunean, pasako dizkizut kontaktu horiek. Eta gero egon nintzen, Javini ezagutzen dut, ze geneukan elektrotxaranga bat, jendea etzekin zer zan elektrotxaranga, orain dela, esaten dizut, orain dela 24 urte horrelako zerbait. Eta apenas zeuden elektrotxaranga, zegoen bat elektrotuna deitzen zela, eta orduan, Mitxus, Mikel eta Javi, nola zeuden bi abeslari esateken. Mikel da oso laguna, eta esan zera, Gorka, egingo dugu txaranga bat kaletik, ital, igual. Eta esan, nahi, hau ze izango da. Eta egin genuen The Short Times, deitzen zena, begiratu bardezu YouTubeen. Eta egiten genuen hor kaletik. Eta gero beraiek sortu zuten zesatek, baina ni nola Zozongon nengoen, ezin izan nun, eta orduan, nik jarraitu nun Zozongokin, eta beraiek sortu zuten zesatek taldea. Eta gero, hori, The Short Times Zozongo, eta orain Tioteron, nik kale ikuskizuna gehien bat egin detena da. Eta zenatokik da nire. Ez berdintasun handia egongoa kale ikuskizunak eta taldeko kontzertu bat. Zein da desberdintasun handia, zu holtza batean zaudela eta jendea behian dakazu, eta orduan jendea ikusten zaitu, eta kale ikuskizunean zaude horrela, mano a mano, jendearekin, eta ikusten zaitu, eta da gertutasuna, bilatzen duzu asko, gertutasuna, eta elektrotxarangakin, eta Zozongokin, eta Tioteronekin hori bilatzen dugu, jendearekin hartu emana, eta jendeari ikusi nola ari da parrezka, edo zertan ari da, eta zu eszenatoki batean baldin bazaude sentimendu horiek ez dituzu ikusten. Karo, zaude jotzen, baina esatezu, zein egon da? Eta mi jotzen zaudenean kalean, ikusten zu, etorri da, hau, edo Eugeni etorri da, edo etorri baldu bestea, edo zein, hori da. Nola sortu zen Tioteronen semea? Nola sortu zen Tioteronen semeak? Ze galdera polita, begira, Aritz Salamanka, gero pasako dizutena, oso laguna da, ze ikasi genuen batera kirol jarduera eta animazioa, Egin genuen modulo bat, eta gero bera magisteritza eta nik ere aurre hezkuntza. Eta bera atzerriko hizkuntza eta oso laguna ginen. Eta, nik dantza talde desberdinetan, Tioteronen semeaken dakagun historia da,
dantza talde desberdinetako jende asko dagoela, zaldi, moriska, baina, bueno, bera kontatuko dizu hobeto. Eta nola sortu zen? Sortu zen ni adibidez, horrela deitu zidan, eta esan dian, Gorka, behar dugu perkusionista bat, egingo dugu humorearekin, zerbait dantzarekin, italikoal, eta esan nahi, ama, ze izango da hori? Eta jo nintzen horrea, eta zer eramango dugu? Bueno, eramango dugu kutxa bat, kajoi andaluz bat, jenbe bat, atabala, tal, eta horrela, hasi ginen horrela egiten, eta 250 ikuskizun egin ditugu. Bederatzi urtetan. Badira, Badira. Asteartean Otxandion egon ginen. Zergatik talde bat hainbat urtetan mantentzeko ez da erreza. Ez da batere erreza. Badakizu zer dan oso ondo funtzionatzen duguna? Teoteronen, errotazioak eta jende asko gaude. Tarduan, ibiltzen gara oso ondo. Nik ezin den ere alaba jaialdi bat daukalako, badago beste musikari bat, montatuta daukala eta juten da. Nere partez, edo dantzariak rotatu egiten dira. Tarduan, hori eramaten du, libertade puntu bat, dakala. Boka, zer eman duzu Diorten hoben semeak? Zer eman dite? Jode, gauza pila bat eman dizki. Adibidez, lagunak, lehenengo gauza, lagunak, emozio pila bat, bidaiatu ere, estatu mailan, Eskoziara junginan, Edimburgora junginan, Mataron egon ginen, Katalunian, bizipen pila bat, musikak ematen dizuna da, zuk bukatzen dezunean emanaldi bat, eta jendea txalotzen dizunean, eta zuti jartzen danean, ze sentitzen dezun, hori sentitzen dezuna, bakarrik zu dakizu. Besteak, kostatzen zaie, adibidez nire emaztea ez du ulertzen ni urduri jartzea, zen nire emaztea ez du musika barneratzen, eta orduan ez du ulertzen ze sentimentu ditugun musikaren inguruan. Normala da. Normala eta ona da, Normala eta ona, ez da? Oso ona da. Hori da. Urduri jartzea pixkat. Pixkat. Adi egoteko, Adi egoteko, eta kontzentrazio puntuar, eta eta gero, ensaiotan, azkenean zure lagunak eta zure familia bihurtzen da, ze ordu pila bat ematen dituzu, beraiekin, bidaiatzen, kotxetan, Otxandiora, ordu eta erdi, juten zera, eta azkenean zer egiten duzu, baitzegin, hitz egiten duzu pila bat, kotxean, eta, Nire pila bat gustatzen zen. Askotan imaginatzen talde bat euki, eta eguan dakagu emanaldi bat gazteezen, eta kotxea hartu, materiala eman, zelan adan, batzutan esaten dezu hobeto negon etxean irakurtzen, baina, zupirritxeta protxekin bidaiatu dezu, Gasteizera, eta Bilbora, eta... Zuk egiten zenun bizipoza, ez da? Bizipoza, eta gero... Ze espektakularekin egon zinean zu? Hasi nintzen zazpikologo. Zazpikolorokin ere? Hortik aurrera, jaia emanaldi guztietan. Alteren nintzen, azkeneko laua best. Claro, oso ondo. Epoitaitaie eta guzti horiek, ez da? Asko gustatzen dituzten. Oso esketutan hau, lan esan duzuten bezala, paiazoekin hasi nintzen mundu honetan, eta igual, beraien gaituk ez balez, enuke hau egingo, elkarrizuketa. Porrotxe, anoetara etorri zan, bizipoza elkartearekin, eta horrela etorri zan, eta engantxatu zidan bat, eta Gorka, zutan etorri, eta hor plaza erdin, eta muxo eman zidan, eta porrotxe, hori Jose Mari. Qué peligro, qué peligro. Joder. Ai, ama, bota. Aioga, nik esaten dut, aioga dala, mi jefa. Bai, zorrotza ez? Neko zorrotza da ez? Beti esaten dut, aioga, jo que se, Tolosanoa igoko nahi,
Anotara, etorri behar dezu anotara bisitan, eta Bai. arkupen hartuko dugu, kafe bat, bale? Bale, Etortzen zanean, bidali, gorka anoetan dago, Tolosa alju nahi, bale. kafe bat. Eta horrela nera labak ezagutuko zaituzte. Bale? Aroa eta iraia. Oizan, komentatu dituzunez, egopergi taldeak. Eta nik hemen komentatu nahi dut, Bai? egopergia bat ez dara kontzertu bat. Egopergia izan daiteke lau ordukoa, 6 ordukoa, luzea, nekagarria. Nolako esperientzia daukazu? Ba, begira, nik bada, bueno, bai, bida, nigo nintzen Aitzama taldearekin, eta juten ginen, udara, uztailean, eta ni lagunekin ondarretan. Eta esaten, omenga, amorotora jumar dugu jotzea. Atxaldeko lautan hartu, kriston eguzkia, hartzen genuen hemen martutenen materiala, furgoneta kargatu, seriareaino, fokoak jarri, kartulinak, bafleak igo, ze eszenatokian ez zegoen ezer, zuk eramaten zenun, dena. Erromeri taldean, bai, normalean zuk eramaten zu ekipo guztia. Bafleak jarri, soinu froga egin, atxaldeko 8 hasi jotzen, 8 eta 2 ordu. Afaldu, bukatu eta beste 2 ordu. Deskantxo bat eta beste 2 ordu, ia 4 ordu tardi eta horrela ibiltzen ginen jotzen. Eta gero goizeko 5 etorri handikan, erdi lo, azortzian hor, kafiak hartzen, ez lokartzeko. Eta, bueno, nik adibidez, orain, adibidez, Erromeri taldeak badirudi, musutruk eta guzti horiek ari dira oso ondo jotzen eta plazak betetzen eta pozten naiz jendea baloratzea eta baloratzea Erromeri taldeak kriston lana dela. Eta gustatzen zait jendea dantzan ikustea eta guk garai hortan adibidez eta Akelarreri pasatzaion, hori pasatzaion desente Akelarreri, kriston lan hartzen zutela, egiten zituztela 5 orduko montaiak, eta gero plaza erdi utxik ikusten zituztela. Eta Pakok esaten zian, Gorka, ez dakit zer gauden gaizki egiten, ez? Osea, egiten dugu kriston lana, jotzen dugu 6 ordu zuzenekoa da, eta jendean nahi du tabernetara jun. Musika zuzenean ikusi ordez, ez? Eta beraiek gertatu zitzaien horrelako gauza bat. Bat birula bizpilloen aurrean, nola da kanta hori? Zeuden plaza hortan jotzen, eta ondoko tabernan musika hori zegoen etengabe jotzen, eta esaten zuen, baina gu gaude plazan, jotzen, eta nola izan daiteke. Eta hor egon zan, hor garai bat, nun asko, jendean nahiago zuen beste diskoteka zeuden, gaur egun diskoteka gutxiago daude, dirudienez. Eta orduan jendea nahiago du kalean, igual COVID-aren asuntoarekin eta horrela nahiago du jendea kalean egotea, o ez dakit. Baina, hori pozten hau, egia esan pozten hau jendea. Nukerea izan, egomegi gutxitan egonen. Gutxitan egozea. Eganekoekin. Eganekoekin, Saldiasekin, nire aitaren laguna da. Xabier Saldias. Nekagarriak egia. Nekagarria, oso nekagarria, zan. Oso nekagarriak, bai. Azkenean dira 4 ordu jotzen. 3 ordu eta erdi, 3 ordu, 4 ordu. Eta, meritua dakate, meritua handia. Eta repertoria jakin bar dezu, eta, bada, Jakingo zenuke esaten zegoetan musika zuretzat. Zer da musika niretzat? Begira, zuretzako, edo niretzako, edo bizidun batentzako, janaria izango baliz bezala. Ez dakit ondo azaldu nahi zen. Beharrezkoa. Zeu bai. Nei adibidez asko gertatzen zait orain, ez? Azkeneko 8 urte hauetan, eta askotan esaten die, Tioteren esemeakekin, ia aste bukaerero, azten gera apirilean, eta bukatzen dugu orain, asteartean bukatu dugu temporal. Eta dira, apirila, maiatza, ekaina, uztaia, abuztua, eta da, aste bukaerero, emanaldi bat, edo bi, edo, igual badago baten bat, libre dakagula. Eta orain adibidez, bukatzen dugu,
Eta igual otsailera arte ez ditugu emanaldirik, ez? Ez ditugu emanaldirik, eta zui, zerbait falta zait azte bukaeran. Bihar adibidez, badakit ja, Erreala Bartzelonaren kontra ikusiko, detela gabean, zerzakat emanaldirik. Ez? Eta zetezu, que raro, ez? Falta zait, zerbait falta zait. Zerbait falta zait azte bukaeran honetan. Osea, gelditzea, kotxean jun, kafe bat hartu lagunekin, emanaldiak, soinu froga, hori da niretzako, eta esate izu, nik 7 urtetatik eta 14 urtetatik daramaen ni jendearekin jotzen. Eta nik beti esaten dut, eta hori zuretzako ere, eta denentzako, musikarekin balore pila bat ikaste dituzula. Eta nik gogoratzen naiz 14 urtekin, gelditzen ginala epako erreran ensaiatzea juteko, aitzakirik ezekin, eta zegoen, normala den bezala, batek daka hemen preferentzia musika beste bat, hor, eta beste bat, hor. Eta nik gogoratzen naiz, gure gitarra igual ezan etortzen. Eta ez azalpenik ez zeuden mugikorrik, ez genuzkan mugikorrak, etxera deitu bat zenun, horren dela 30 urte. Claro, eta, hau ez da etorri, eta nune hongo da, eta ez da etorri, eta ensaiatuko dugu horrela, eta ez inongo azalpenik ematen, ez? Eta esaten zenun, zergatik, ez? Zergatik ez da etorri. Eta nik gelditu baldin naiz 3 pertsonekin esaiatzeko agertu bat zera. Eta hor, gauza asko ikaste dituzu, errespetua, baloreak, puntualitatea, gelditzen gian goizeko 9:00, eta nigo batzen ez, beste adibidez, Kriston parranda egin zuen, iristen zen goizeko 7:00, baina tipoa agertzen zen hor, ensaioa eta agertzen zen. Lo eginda 30 minutu, baina hor agertzen zen. Eta hor, inkontzienteki txikitan ikasten dituzu balore horiek. Eta gaur egun hori taldekoei asko esaten diet, ez? Ikasten didala gauza horiek. Lehen komentatu dugu, magisteritzako hauezkuntza. Eskoriatzen, unibertsitatean. Eskoriatzen ikasi nun. Pribatuan. Pribatuan ikasi nun, Mekatxil laporreta. Eta orain eskola publikoan nago lanean, Orain itxasondan nago lanean. Eskola publikoan. Baina? Zagatek urteak dagalmak izu lanean, mundu ogotan, eta galdetzen dizun, zerretan ume bat zuretzat. Zer da ume bat niretzat? Ostras, ze galdera potentea. A ber, ni daramat 20 urte, bukatu nuen 2005, esan dizun egin nuen modulo bat, kiroliardo eta animazioa, Arixaba Mankakin, ere laguna, Etioteroneko zuzendaria dana, eta gero hortikan egin nuen magisteritza aurrezkuntza. Eta hor bukatu, karrera bukatu, eta bertan hasi nintzen lanea, 3 urteko gela, eta daramat 20 urte lanea. Eusko Jaurlaritzan, interino bezala nabil, eta nabil, ordezko bezala, baina kurtso guztirako. Eta hor, lehen urtean Alkizan egon nintzen, aurten itxasondon nago, hemen Aitor ikastola, 38 ikastetxe, pasa ditut, imaginatu, badira, Baina gaur egungo zera eskola txiki bat. Eskola txikia, hori da, oso ondo. 67 ikasle ditu. Aiukeza eta itxasando eta inguruko egiak eskola txikiak dira, hori da. Eta hori da, izan nahi bi eskola txikitan eta benetan eskerritu. Ez dakin hori eskerritu behar da, baina ze laza egiten duzuen. Bat ezagen umeak goxo, azteko, erakusteko. Beste galaxia bada, hemen adibidez Donosti, ikasbide bat, ditu, lau linea, 2 urteko 5 gela. Eta itxasondon adibidez, guraso guztiak implikatzen dira, gurasoak ibiltzen dira, eskolan bere etxea izango baliz bezala, edo zer gauza behar da, eta auzo lan egiten da, gauza guzti horiek, kuriosoa da. Zer da zute
denak elkarrekin edo maiatan. Egiten dugu zikloka itxasondoan adibidez, egiten dugu 2 urte, 4-5, lehenengo maila, bigarren maila, 3. maila, 4. maila, 5. maila, eta baino alkizan adibidez, denak nazten gindu. Tailerka. Ni egon nahi, amezketan eta Larraulen, ere. Eta izan dira bi esperientziak, de hecho, jarraitzen dut juten egun pasa, eta Egun pasa juten zen. juntatzen zen umekin egotea, eta mailan egotea, eta zer da hau. Eta zer egiten dugun, ez? Eta ze tailerrak, eta... Zerretu gainean antropologia ikasten hau. Antropologia zaude ikasten? Que bueno! Orduan, hemen denak ditugu gure pedrada mentala. Claro, mentala dakagu, bai. Eta nik ere umeak ekarri nahi ditut pixka antropologia mundura zergatik ustez umeak gizarte honen parte garrantzitsuena dela. Bai, hala da. Eta geroz eta ume gutxiago esaten dute eukitzen ari gehala, jendea, familiak eta, egoera larriak dituzte, eta esatu dute gu ezin dugu ekarri orain ume bat. Eta hortan egon bargea hor burrukan. Ume gehiago egon behar dute. Guge irribarreak altzeko bai. Ni aurten adibidez, niretzako erronka da. Itxasondon nago, esan dizut musika aurrezkuntza, eta gero euskera indartzeko ikasle etorri berriei. Eta dakat, familia ukraniar bat, lehengo urtean Ukraniatik etorri zirala, bai? Eta egin zuten Gasteiz, Zaragozara juntzian, eta gero Itxasondora. Eta ari dira, euskera ikasten, ukraniarrez, daukatela beste alfabeto bat, eta ari naiz, ea euskera barneratzen duten, eta ariketa desberdinak, asteko egunak, urtaroak, zenbakiak, koloreak, eta dena kantadun bitartez. Saiatzen gara kantadun bitartez. Euskeraz. Eta euskeraz, noski, klaro. Bai. Irakasle bezala, batez ere eskola txiki batean, ze helburu daukazu umeekin ikasleekin? Ze helburu? Esango nuke, zuk esan duzun bezala, beste era batera ezitzeko mota daukagunez, txikiak handienetaz ikastea eta handiek txikienetaz ikastera. Polita. Bai, 3 urteko bat, 6. mailako batekin, ez? Esaten duzu, mugimendua, nola landu dezaket, mugimendua 3 urteko ume bat eta 6. mailakoa, zer gertatzen zaio 6. mailakoari. Aspertu egiten dela, orduan, saiatzen nahi 6. mailako hori, 3 urtekoari hartzea eta esplikatzea, zer egin behar dugu, uztailarekin, saiatuko gara, kamara horretan, sartzea. Ze hona goka benetan, hoi egingo balute eskola guztietan, ez da? Lokasak batzutan nik onartzen dut, hori ezin duela izan, ze igual 500 ikasleko... baina, gokizu zerretatzea, gero empatiarik ez dagoela. Arrazoi guztia dakazu, arrazoi guztia. Eta bida empatia ere musikarekin ikasten da. Hola! Taldearekin. Esatezu, ni 7 gelditu nahi zergatik ez da etorri. 7, esaten dizuna, txikitan gertatzen zitzaiana. Ni umeekin pila bat ikasten, pila bat. Eta antropologia, adibidez, zer ikasten dezute? Filosofo desberdinak, ez? Platon... zer esaten zuen, Aristoteles, guzti horiek? Filosofiaken oso lotuta dago, filosofiakin. De hecho, lehenengo maila osoa filosofiako graduakin ematen ditugu ikasgai guztiak. Ni baina, bigarren maila nago txilipaz, eta eskola,
Eskerrak, eta nun, Donostin, ikasten duzu? Eta zer juten zea, autobusen? Nola juten zea? Taxian, etortzen zeizu taxia. Egunero. Bai, taxia daukat, eta bai. Eta zer moz gelakoekin eta laguntzen dizute? Oso ondo. Bai, laguntzen dizute gelakok? Lango urtean gehiago eto, eta ulegetu lango urtean jende pila bagine. Eta alakotan oso zaila da, hobeka bat bilatzea eguneko kontasun batean. Orduan, talde txikiago bagea, zergatik banatu gaituzte. Banatu zaituzte. Eta oso ondo dago. Lagunak urtenek bai. egingo dituzute, eta afarik eta parrandak egiten dituzute? Parranda pixkat? Ez duzu egiten parranda? Pixkat. Batzutan. Ez agaiago guztan. Ez zaizu gustatzen, zarata eta tabernak eta gaua. Ez agaiago, ordu batetan nahiz eta egon nahi, lokatu egiten nahi. Lokatu egiten zea, nekatu egiten zea. Eta momentu gota esaten, baina nezaiztaten, osea, haikean noa. Eta eskotan nahiago liburu bat hartu eta irakur. Hoi bai, alain nagoenean eta denbora honakin eta hona pagatakio bat botatzen daukano ez lagun batero. Lagun batero ez. Oso ondo, Ioni. Boka? Bai. Zer musika entzutezu? Bale, nik gehien bat, eta dira, dakat amets bat hor, eta hori beteko dut. Neri gehien gustatzen zaitena, adibidez, bada, eska, pop rock, eta gehien bat, eta euskal musika. Euskal musika pila bat entzuten dut. Irratia, de hecho, nirekat akats bat, bakizu zendan akatsa, nik lokartzen ez, beti musikakin. Eta 28 kanala jartzen dut, eta dana euskal musika jartzen dute, eta esaten dut, horrein dago, Katamalo, hau da, Entrol Sargento, hau da, ez da egizen, hau da, Deabruak teiatuetan, hau da, claro, nik txikitan, 20 urtekin eta, beti ikusten nuna, zein jotzen du, eskunk, endaiara hartzen genuen kotxe, eta endaiara eskunk ikustea. Edo Deabruak teiatuetan, edo talde pila bat. Gaur egun nola, aita naizenez, ezin ditut hainbeste kontzertu ikusten. Baina, horrein dago horeretan, 28an Parabelun eta Piperrak. Josetxu Piperrak jotzen du. Eta komentatzen genuen kuadrian, igual jungo gara, eta... A ber, seiatuko gara. Baina, hainbeste musika, hainbeste lana, hainbeste unga, denbora txiki eta labur horretan zubezaleetasunak edukiko dituz. Bai, gehiegi. Gehiegi, gehien bat, erreala, errealeko bazkide, eta nire itona errealen jolazten zuen, eta orduan erreala hor dago, bihotzean. Zuzekin pokoz, Ez gustatzen. Ez gustatzen futbola? Zero patatero? Zero, Baina, degiko goitzen baiazu, laban batekin lepoa. Igual bai, ez? Erreala esango nuke, baina ez gustatzen. Oso, errespetagarria. Gutxiago sufritzen duzu, ni asko sufritzen dut errealarrekin. Bai. Eta gero, surfa? Itxasoa. Surfa, txiki-txiketatik, odiboan egiten nuen, eta ni itxasoa aldezarrekoa izan da, portuan maiatzen ginen, eta nik salitrea behar dut. Eta orduan, zuriolan hor tabla eta surfean. Itxasokoa zelako. Hori da, itxasokoa zelako. Eta gero, edozein kirol. Adibidez, esan dizut, kiroli arduera eta animazioa. Eta orduan, niri esateazu, gorka, guazen eskuasea jolaztea, juten naiz. Guazen padelea jolaztea, futbolea. Edo zer goza oraintxe, zure gana etorri baino lehen, egindut kirol pixkat. Usabalez itxita dakago. Badakizu itxita dagoela, greban daudela.
Berazu bira joan behar izan dut. Bai, 6 hilabete dara magu. Usaban itxita. Eta anoetan badago Abranolano. Abranolano kiroldegia, bai, area juten naiz ere, astarte eta ostegunetan. Hora, aurten hasi naiz, bida, no, pizka txalau, crossfit. Bakizu zer den crossfit? Crossfit. Bai, dala, barriak botatzea, eta makurtuta altxa, eta horra ere. Izardia, nik behar dut izardia bota. Uste nazu oso aktiboa naizela. Denetatik. Nik askotan esaten dut, denetatik egiten dut, baina dena gaizki. Bueno, intenso goka. Hori da, gogoarekin. Eta, bai. Gogoarekin, hori da. Eta zakenik bizikean mundu komplikatu, nastu, zoriontxo, eta nola definitu, honetaz, zure kezkak edukiko ditu. Hombre, noski zein da, askotan pentsatzen dut, etorkizuna, adibidez, ze izango da urtebete barru ze gertatuko zaigun, asko pentsatzen dut, baina gero, COVID-arekin adibidez, nik askotan pentsatu nuen, momentu aprobetxatu behar duela. Horrein gustora nago bilen nirekin, aprobetxatu. Zer bihar igual ezin dut egon bilen nirekin. Ez? Eta zaude lagun batekin kafe bat hartzen, disfrutatu momentu hori, kafe hori. Ze igual bihar ezin dezu kafe hori hartu. Eta hori bizitzak esaten dizu, normalean. Kontagiatu pixka, zenik batzutan behar dezu? Lasai egon. Ni lasai gutxi eta makarrik lo, eta gutxi eta gaina mugitzen ez pila bat. Eta baloratu. Eta baloratu, bai, momentuak baloratu, gehien bat, bai. Eta bai, zuk arrazoi guztia dakazu, geroz eta badira, orain Palestinan zer ari esaten. Zer da hori, ze imaginak, ze sinistu, zer ez sinistu, baina egia da, hori argi dago. Hori gertatzen nahi dana, eta igual Rusia eta Ukrainiaren artean, eta ez dakate inungo kolparik ez da bat, batzuk beste batzuk baino gehiago, baina Palestinaekin gertatzen nahi dana adibidez, oso lotxagarria da, ez dietela uzten Gazatik atera, eta esatezuaren nola izan daiteke, dena politika azkenen. Dena dirua da. Ez dugula ikasten. Ez dugu ikasten. Dugu inguruan anomia konflikto eta alage gure zilborrari begira bezigea. Gure zilborrari begira, hori da. Gero esatezu, ez? Putin, ze esaten du, dago, pixkat dago, eroa dago, nola bomba atomiko bat, eta esaten duzu eske, hori kapaza da hemen Euskal Herrin botatzea. De repente, abioi bat etorri eta pun, esatezu, nola izan daiteke? Esaten nion jendeari, eta jendeak ez da etorriko favore, eta ni kopita txinatik etorri da. Bai, eta esaten genuen, gu eskolan ginean, eta esaten nigo atzen naiz, COVID-akin, eta horra noetako plazan ginean, eta esaten genuen, Gasteizen, eskolak itxin dituzte, zan, guatzen ez gaina, zan ostegun bat izan zan, eta Gasteizen, aztazkenean ja itxin zuten, ni bilera batetik nentorren, eta ja, eskolak, eta esaten genuen, hori ez da iritsiko nahi, zinezkoa da, nola itxiko dutela eskola. Eta ostiralean, de eskola guztiak itxita. Astelenean ezin eskolara junen, Eta hor plazan ginean, eta zan igandean ja esan zuten etxetik ezingo atera. Esaten genuen ezin du izan, imposible, nola niri ez diate utziko portaletik zeingo diate atxilotu, eta begira nola egon ginean, 4 hilabete, zenba denbora egon ginean. Kontuala, lehenako egin behar zutela zerbait. Bai, baina hori pasa genuen, eta ja jendea zoriontsu, baina jendeari ikutu dio, hori, burun, Boka, bai. mila esker. Zuri! Hoi, jarraituko dugu ezuketanen bat. Bale. Baina biraleko diegu, agur bat
gure ikusi da, eh? Bale, ikusleak dituzu? Agur! Aio!